arratsaldean plenua osoko bilkura ezingo dugu, ezin da zuzenian transmititu arazo ematen nahi dalako sistema, orduan grabatziari emango diogu eta gero igoko dugu beti bezala. Oin dela 10 minutu danak ondo eman du eta oin ja ez hasiko hola ezingo dugu, bale? Aitzi behar bai. Bueno, guk hasi aurretikan esan nahi genuen gure zinegotzietako 3 baja egoeran daudela eta horregatik ezin izan dira gaurko plenura etorri. Lehenengo puntuan daukaguna da 2024ko ekainaren 25 egindako bilerari dagokion akta onartzea. Honen inguruan zerbait komentatzeko? Aldeko botoak, aho batez. Bigarren puntua, 2024 urteko ordainsarien igoera onartzea. Hor daukagu antolakuntza batzordeko irizpena eta antolakuntza batzordeak honako akordio hauek arditzela proposatzen dio Udalbatzarraren osoko bilkurari. Lehenengoa, 2024ko urtarrilaren 1eko ondorioekin Elgoibarko udaleko funtzionarien eta langileen ordainsarietan 2% igoera orokorra ezartzeko akordioa hartzea. 2023 urteko ezarri diren urteko ordainsarien osoei dagokienez. Bigarrena, Maialen Gurutxaga Uranga Andrea, Jon Zubiaur Erros jaunak, Aitziber Anber Uranga Andreak, Andrea Arriola Ferrer Andreak, Ariana Nogales Babarro Andreak, Inigo Loyola Garate jaunak, Atsegin Uzubiaga Mendizabal Andreak eta Asier Araujo Iglesias jaunak, 2024 ekitaldian jasoko dituzten ordainsariei 2024ko urtarrilaren 1etik aurrera 2% igoera ezartzeko akordioa hartzea. 2023ko abenduaren 31 indarrean zeuden ordainsariekin alderatuta eta antzinatasuna dela eta legokiekena kontutan izan gabe. Hirugarrena, 2024ko ekitaldirako udaltalde dagozkien diru izendapenetan 2024ko urtarrilaren 1etik aurrera 2% igoera ezartzeko onarpena ematea. 2023ko abenduaren 31 indarrean zeuden ordainsariekin alderatuta. Laugarrena, 2023ko abenduaren 31 indarrean zeuden eta akordio honetan jasotako ordainsarien aldean 0,5%ko ordainsari igoera gehigarria eta finkagarria onartzea, akordio berririk behar izan gabe, baldin eta 2022-2024 urtetako KPI-aren aldaketaren baturak 2022-2024ko ordainsari igoera finko metatua gainditzen badu. Gehikuntza gehigarri hori Estatistikako Institutu Nazionalak 2024ko KPI-aren datuak argitaratu eta ministroen kontseiluaren erabakiez bidez haren aplikazioan hartu eta boen argitaratu ondoren ordainduko da. Zerbait? Madrilgo gobernuak dekretu honetaz baliatuz Euskal Herriko langile publikoen soldata baldintzak zeintzuk izango diren inposatzen dizkigu eta herri bazela ditugun eskubideen urraketaren beste adibide bat suposatzen dute. Gaurko hau ez da gai utz bat eta abertzale bezala ez genuke ulertu behar tramitezko gai bat bezala. Eta gainera beste alde batetik ere bai, kontuan izan behar dugu, ordainsari honen igoeratikan kanpo geltuko direla Euskal Herriko milaka langile, zen eta azken urteotan, oinarrizko zerbitzu publiko asko privatizatzeko joera batean bizi gara, eta prekaritate egoera horietatik ateratzeko egunero borrokan eta mobilizatzen dauden langile ugari ditugu gure artean, eta eredu neoliberala eredua jarraitzen dituzten beste batzuen artean, enpresarien elkarte eta baita ordezkari politiko batzuk ere bai, langile hauen borroka sindikala gutxiesten eta kriminalizatzen ere batzutan ere jarraitzen duten bitartean. Ordezkari politiko bezala ezin dugu normaltasunez onartu gure inguruan 3. eta 4. mailako langileak ditugula. Eta horregatik esaten dugu funtsezkoa dela lan harremanen euskal marko bat izatea, gure langile estatutu propio bat izateko, hemengo negoziazio kolektiboaren bitartez Euskal Herriko langile sektore ezberdinetako langile baldintzak defendatu eta garatzeko, eta orain daukaguna da Espainiar markoak eskartzen dizkute inposatzen dizkigun bere baldintzak.
Eta sektore pribatuan Euskadi mailan bai lortu dugu Euskadiko hitzarmenak lehentasuna izatea, eta orain tokatzen denare lehentasunez ere sektore publikoan ere lehentasunez hori onartzea. Eta, azkenik esatea, EAen legebiltzarrean, EAko legebiltzarrean, abertzaleok gehiengoa daukagun aldetikan, badaukagula aukera leiho bat, gure estatus politiko bat lantzeko, garatzeko, Madrid eramateko, eta tartean ere bai gai hau sartzeko. Hau da, lan harremanen marko propio bat izatearen beharra, ez? Orain arte Espainiako gobernu guztiek ukatzen digutena. Edonola ere, naiz eta inposatutako gai bat izan, guk ez diogu oztoparik jarriko langile publikoen ordainsarien igoerari. Bale, ez badu beste zer bozkatu ingo dugu. Orduan, proposamenaren aldeko botoak, aho batez. Hirugarren puntua daukagu adinenkoentzako eguneko zentroko zerbitzaren araudiaren aldaketarioa hasierako onespena ematea. Hemen daukagu herritartasun batzordeko irizpena, eta akordio hauek hartzea proposatzen dio udalbatzarren osoko bilkurari. Lehenengoa, eguneko zentroko barne erregimenerako araudia lehendabiziko onartzea, araudi hori jende horrean jartzea eta interesdunei entzunaldia egiteko aukera eskaintzea horretarako Gipuzkoako aldizkari ofizialean eta udaletxeko iragarki taulan argitaratuko da 30 egunez. Erreklamazioak iradokizunak aurkeztu ahal daitezen. Erreklamazioak eta iradokizunak bestalde korporazioak ebatziko ditu. Hirugarrena, aresteri aipatutako 7.985 legeren 59. artikulua, azken paragrafoan ezarritakoaren arabera, jendaurreko erakustaldia egiten den bitartean, erreklamaziorik iradokizunik aurkezten ez baldin bada, uste izango da araudia behin betiko onartuta geldituko dela, eta ondorioz, osorik argitaratuko da Gipuzkoako aldizkari ofizialean. Norbait zerbait esateko, bozkatu ingo dugu. Orduan, proposamenaren aldeko botoak, aho batez. Laugarren puntua, 2024ko ekitaldiko udal aurrekontuaren kredituak kreditu gehigarren bidez aldatzeko 7/2024 zenbakia duen espedientea onartzea. Hemen antolakuntzako batzordeen irizpena daukagu, eta proposatzen diren akordioak hauetxe dira. Lehenengoa, hasierako onarpena ematea, kredituak aldatzeko 7/2024 espedienteari kreditu gehigarri bidezko kreditu aldaketari hurrengo xehetasunarekin. Hora geltzen dira kuadroetan kreditu gehigarrien proposamena, kopurua guztira 101.650 eurokoa da, eta horren finantzaketa gastu orokorretarako diruzaintzako gerakinetik hartzen da. Eta bigarren akordioa, espediente hau jende aurrean jartzea, udaletxeko diktuen olean eta Gipuzkoako aldizkari ofizialean jarritako iragarki bidez 15 eguneko epean. Epe horretan, interesdunek espedientea aztertu eta erreklamazio aurkeztu izango dituzte osoko bilkuran. Espedientea behin betiko onartutza joko da, epe horretan erreklamazioak aurkeztu ez bada. Bestela osoko bilkurak hilabeteko epea izango du erreklamazioak ebazteko. Hemen zerbait? Bozkatu ingo dugu. Proposamenaren aldeko botoak, aho batez. Bosgarren puntua, 2024ko ekitaldiko udal aurrekontuen kredituak transferentzia bidez aldatzeko 8/2024 zenbakia duen espedientea onartzea. Kasu honetan, antolakuntzako irizpena daukagu eta proposatzen dira akordioak hauek dira. Lehenengoa, hasierako onarpena ematea, kredituak aldatzeko 8/2024 espedientari kredituak transferitzeko modalitate honekin. Eta kreditu transferentzien proposamena, gora agertzen dira kreditua transferituko duten gastu partidak bajak, eta kopurua guztira da 106.960 euro, eta kreditua jasoko duten gastu partidak altak. Hor agertzen diena dira, eta kopuru bera da 106.960 eurokoa. Eta bigarrena, espedienteu jende horrean jartzea, udaletxeko ediktuen olean eta Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitarak jarritako iragarki bidez 15 eguneko epean. Epe horretan interesdunek espediente aztertu eta reklamazioak aurkeztu ahal izango dituzte osoko bilkuran.
Espedientea behin betiko onartutza joko da, epe horretan erreklamaziorik aurkeztu ez bada. Bestela, osoko bilkurak hilabeteko epe esango du erreklamazioak ebazteko. Zerbait. Bale, bozkatu ingo dugu. Proposamenen aldeko botoak. Hau batez. Seigarren puntuan, 2024ko ekitaldiko udal aurrekontuen kreditu transferentzia bidez aldatzeko 6/2024 zenbakia duen espedientearen berri ematea. Kasu honetan, alkatetzako ebazpena onartuta dago, eta berri ematen zaio osoko bilkurari, eta hau izan da ebazpena. Onartzea, udal honen aurrekontu kredituak aldatzeko espedientea, kreditu txertaketen modalitatekoa, 6 zenbakiduna proposamen agiri den partidakako zinetasunarekin, kapitulokako laburpen honen arabera. Hora gertzen da kreditu transferitzeko duten gastu partida bajak, guztira 13.714 eurokoa, eta baita kreditua jasoko duten gastu partida altak kopuru berarekin. Eta bigarrena, egintza hau bestelako tramitere gabi, irmoa eta exekutiboa denezkero, bidezkoa dela kontratzailitza zerbitzuak berehala kontabilizatzea onartutako kreditu aldaketa. Bozkatuko dugu. Hau da berri ematea, alkatetzeko ebazpena da. Eta, ez badago zer komentatzeko, 7. puntua, eskaerak eta galderak. Zerbait badiunak ez, bueno, bukatu dugu, bale? Bale, ondo pasau porrak eta jaixetan elkartuko gara. Bai, bukatu baino lehen gogorarazi